Euskal Herriko postre klasiko bat egiten ikasiko dugu jarraian, sarara etorri gara, dagoeneko agian batzuk jakingo duzu zertaz ari naizen, gato bask edo euskal bizkotxa egiten ikasiko dugu. Hauxe da Euskal Bizkotxaren museoa. Beno Peio, hemen euskal bizkotxa egiten ikasteko ikastaro batean gaude, ezta? Hori da, ikastaro bat, tailera bat, pixkat gehiago, eta esplikatzeko nola egiten den euskal bizkotxa edo zatzki etxeko bizkotxa. Zer behar da, hasteko? Hasteko pastarentzat beharko dugu gurina, azukrea, gatza pixkat, arrautzeak, horiak eta arrautze osoak, eta irina, eta altxagailua ere bai. Hori lehen pausua beraz, ez? Horrekin hasiko gara masa edo egiten edo... Hori da, pasta egiten. Aspaldikoa da, euskal bizkotxa zenbagarren mendetik edo egiten da hau, hemen inguru honetan. Zatzki ez dakigu, euskara bezala, ez dakigu bat erez, baina esaten alda, 18. mendean barkatu bukaeran, lehen salmentak izan direla. Hasiera batean gereziekin egiten zen, gaur egun bilakaera izan duen, ikusi dugu ere gereziekin badaudela, kremazkoak ere badaude, ezta? Bai, arrazoi duzula, lehena izan da gereziekin, zenta herri honetan dakigu denok gerezia ondoak badirela asko, eta bai, esan bezala da etxeko bizkotx bat da, eta behar genuena egiteko bizkotxa gereziak dira lehenik etorri. Eta noiz eman zen aldaketa hori, krema zergatik erabaki zen sartzea? Krema da profesionalak dute eraman krema bizkotxari. Zenek du arrakasta gehien, zer saltzen da gehiago, gerezizkoa, kremazkoa? Gehiengoa, ez dakitzu bera, nik bakit maite dudala da gerezia, baina kremak ere bai anitzek maite dute. Bizkotxa egiten duten bitartean, irakaslearen pausuak jarraitzen dituzte noski, ondoren 20 minutuz egon behar du bizkotxak labean, eta bukatzeko, bakoitzak berea, etxera eramanen du. Anaiz, museo hau noiztik egin duzue? Familiko museoa da edo? Bai, ene burasuak kreatu dute berrogeita 19. Turistak maite dute euskal bizkotxa, bai. Simbolo erraldoi bat da eta oso ezaguna eta oso maitatua. Gehienak ezagutzen dute, baina nahi dute deskubritu historioa eta zer den otantikoa, euskal bizkotxa otantikoa. Ados, mila esker, beraz hemen badaukagu zita, batetik historia ezagutzeko oso interesgarria baita, eta bestetik nola ez bizkotxa egiteko eta dastatzeko. Saratik Nerea Olaso, Euskal Herria zuzenean.